Zenbat traba gure seme alabek euskaraz ikasi ala izateko? Bai, ala da, baina gure ilusioa eta gure lana engaiamendua eta oztopatuko duenik gauza gutxi dago. Ez du ezerrek trabatuko hori. Ari gira ala ere pixkanaka intzina. Bada ala ere bide oraindik egiteko, eh? Zer gutxi eskatzen duguna? Herritarroi egiten uztea, eraiki duguna errespetatzea eta gure erabakia errespetatzea.